asko daukagu gogoan, zuk ere bai, lehenago aipatu duzu, 2001eko abuztu hartan Belokiren kontra 22 eta 21eko ura. Kristona izan duzen, egun ura, bai. Gainera, partidua irazita bia hoi, izan horrek, bueno, oso gaizki pasatu zuen, nire bai, egun hartan ilokatu ginen pilotakin egun da zazpiko pilota ziren, eta biek Kristona jokatu ginen, baita Sotamanoz, baita defensa, baita Einman. Adina handiko pilotazaleek ere esan izan zidaten orduan, halako partidurik gure garaian ere nik ez diat ikusi. Benetan partida maila handikoa izan zen, eta gutxitan ikusten diren bezalakoa. Bai, dena sortatu zen ez, Rubenen ere Kristo partida jokatu zuen, ni orduan oso ongin nion, asmatu ginen, partido ona, eta, bueno, gero, 21 eta 21 ez, altzintik egon, 21 eta mazazpin aski edo emezortzi, ia huelta bat ziten, sake txarra bakarri nun, gero pareta kontra bertze bat, da, bueno, jendea erotu egin zen ez, gainera egun hartan diru asko jokatu egin zen, ez zuen inorre ematen nitaz ezerrez. Egon du nintzen hilabate bat ia prestatzen, Joaquin Plazakin Las Lagunas de Neila. Bakar hor Burgosera bajatzen nintzen pilotan egitea, bino bertze gaineko dena entrenatzen da. Eta hura prestatu oso ongi prestatu egin ginen, jokatu nun hor, eta gero urte bertan, Abelen kontra ere bai, Logroñon, irabazi ginen, Patxirruiz ere bai, dena urte berean. Egin ginen prestakuntza laiko ona, bino partidoi egia erranda Rubenek ere Kristone jakatu zuen. Eta nire iritziz lehenagoko orduko pilotak, ziren Zipri Kuro Huelto, 107 gramo eta egun hartan eman egin ginen bezala pilotari ez dakit gehiago ikusko denik. Oraingo pilotak baino gehiago gustatzen zitzaizkizun ordukoak? Bai, dago gaurko pilotak gehiago exhibizio edo jende gehiago sartzen altzen. Orduan, horrela pilotari bat egin zuten, Asier Olaizola, Eugi, Beloki, Zezeaga, eta gutxi gehiago ez. Gizon pilotak esaten diozuenak. Hurrengo urtean, 2002an protagonista berberak, Mikel Goñi eta Ruben Beloki, buruz-buruko final erdietarako sailkatu ziren, baina zori gaitzez partida hura etzen sekula jokatu. Bostegunez desagertuta egontzela argudiatu zuen enpresak, eta ez zegoela partida hori jokatzeko moduan. Mikel Goñik oso gaizki hartu zuen ura, prentsaurrean azaldu zuen moduan. Lo que puede hacer es acusarle a una persona de cocainómano, de pastillero, de putero, sin que haya pruebas, ¿no? Vosotros lo que no podéis hacer es comunicar algo de lo que no tenéis pruebas. ¿De acuerdo o no de acuerdo? Bien, entonces, ¿qué os interesa de Mikel Goñi? La carnaza, el dar que hablar. ¿Por qué no intentáis, antes de escribir algo, intentar averiguar? Ponerme un detective. Me habéis hecho un daño de la hostia. A mí, mi fama de noctámbulo, de juerguista, de todo esto, todo eso lo tengo que asumir, pero es que de esta manera lo que me habéis hundido mucho, el disgusto se ha llevado a mi familia. El culpable de la historia esta soy yo, en primer lugar, por estar 5 días desaparecido, o 4 días desaparecido. Eso está reconocido y yo asumo la sanción. Sí, yo hago borrón y cuenta nueva, sí. Bueno, Mikel, urte asko pasatu dira, laster 10 izango dira, udaberrian. 10 urteren distantziarekin nola ikusten dituzu gauzak? Bueno, ni zu esate duzuen bezala, zuek gauza asko altxatu duzue, zute egia erran. Da, bueno, egun hartatik jende asko galdetzen dit. Ni orduan ez duen ezer esan, eta gaur ez dut erraren ez. Ez da gauz hori nola saldu zen, hola nahi izan duzuten enfokatu, niri enpresana barrendik saldu intziaten. Da, bueno, uste dut gero hortik aste baten burun edo, zure orduan ze programa zinon, analisiak bialdu nituen. Sorginen laratzera bidalatzen ditu, bai, analisiak, osabalen bitartez. Orduan esan zuten negatibo manezkio jende asko dibitituko zula, enpresatik, eta
oiniko segitzen dute ez. Eta orduan negatiboak ziren, analisiak. Bai, pues, bueno, nitaz gauza asko, eta momentu hartan ni hitzein ezkeo, mina handia ingo nun Euskal Kirolari, ez? Eta nahiago nun, hoi berriro tragatzea, da, bueno, gero atuten parafrenari hori erraniko zentroa, eta bueno, hoi saldu izan zuten. Ez dut esango, zeo zer base honik, baina saldu zutena ez. Gainera hori Espainiko katetara eta dena zabaldu bai, zen. Ana Blanco erekizun telediarioa, hola. Zu izango zera telediario batean aipatu duten pilotari bakarra. Zego eskire, bai. Bino txarrerako. Nik uste baietz. Bai. Halere, Mikel, nola ulertu behar dugu hor gertatu zen hori? Zeuk aitortu zenuen, 4-5 egunez desagertuta egon zinela. Eta jakina, zure bizitzako partidarik handienaren atarian zeunden. Hori gaur egun barkatzen diozu zeure buruari edo ulertzen duzu? Ni bai. Ez dakit, igual egunen batez egia kontatuko dut, eta zuek ere kontatuko zate nien dizten desagertu egun. Jende franko bazagin nun nebilen, baina momentu hartan nola esan ziaten no es preciso que te encuentren. Etzen komeni? Etzen komeni. Beste gauz baten, beste historia baten gatik, eta, bueno, ez dute, lehenago ez nuen eran, igual akaso egun batez harrituko dut, baina momentuz, gainera, paratuko gauza dire, horrek ez du bueltik, eta min asko intziaten, ni nuna, nire ondoan, gura esan zidan, zu lasai, ni zure ondoan egon naiz, eta saldu intziten. Traizionatu intzituen. Nire aita egun hartan Eibarreran zeon, eta Fernando Biarteri esan zion, yo le conozco bien a mi hijo no está diciendo mentira. Ni ura haitxuta ospa egin nun, da ala saldu zuten, dena esagartu ziren, eta azken nuen, berriz ere, Mikel Goñiri zaborratatzea eraixa da. Bitan, esan duzu, Mikel, enpresak saldu egin zintuela, gerora enpresarekin eta zure gabuz eta pribatuan hori konpondu duzu, hitz egin duzu, edo hau ja hortan geratu da? Bueno, hori hortan geratu zen, da, bueno, ni gerran da Fernando Biarteri estima handia dauket, bera enpresari bezala nekin oso ongi bartatu da, aukerak eman ditit, beste batei Sebaskire etxen nun hartuko niri hartu ditena, interesegatik akaso ere bai, baina gero personala bezala niri asko demostratu dit. Eta uste dut berari influenziatu indiotela asko, da, bueno, azkenin bera enpresario bezala seriotasun bat eduki behar du enpresa barrenean, eta, bueno, uste dut ni berari ez diote errenkorra, ez da rabeik, ez da ezerrez. Bago beste, bere onduneteko, bago beste jendea, ez zaila konbeni ni horre gotxea, ez. Mikel, hor irudi horietan, prentsa aurreko eman zenuen eguneko irudietan, oso argal ikusi zaitut, oso zorrotz, joko ondiarekin zeunden, urte hartan txapela irabazteko gai bazinen zu. Sebaskiri bai. Bai, zetaz, urte hartan egun ditzen Abelekin eta entrenatzen, da oso ongi nebilen, bin kontra ere oso ongi binitzen. Da urte hartan prestatu nintzen, da, bueno, uste dute momentu txarretan hor zeo zer filtratu nintzen, enpresak eskuak garbitu nahi zituen, da, bueno, gero nire ondoki hendia saldu nintzen, da, bueno, hori gelditu zuten. Ez dakit, urte hartan Abelek iratzizun, kriston jokoa erakuzizun, baina ni uste dut momentu hartan Rubeneri ez dut alimani irazi lan handiak. Eta gero Abelen kontra, bueno, gero ja egun bat da, eta Abelen orduan kriston joko gintza egon, baina lan handiak bani itxon. Orduan, beloki Abelek xeatu egin zuen finalean, 22 eta 2 irabazi zion uste dut. Eta geroztik ez du txapelik irabazi, hori ere marka daba. Hainbeste urtean puntan ibili, eta geroztik ez du txapelik irabazi. Suerte txarrako mutikoa. Txapele hori irabazi, gero azaldu zen Irujo, revoluzionando dena. Aimar, beti oinatz ere bai, beti hor... Baina hor segitzen du. Bai, hor segitzen du, eta hor segituko du.
Bueno, jaun Andreok, entzun harretaz ondorengo agurra. Txapeldun haundi, txapeldun izugarri batena da, eta anitzelen egon nahi izan du, Mikeli dion estimazio haundiaren berri denoi emateko. Que él siempre ha sido una persona cercana a todo el mundo. Cuando ibas, igual con 18 años a entrenar, alguna vez que me toca ir a entrenar con ellos, siempre te da facilidades, siempre muy abierto, da confianza a todo el mundo y de eso nos conocemos prácticamente, ¿no? Pues ahora igual unos 12 años. Es de corazón abierto, ¿no? Que se abre a todo el mundo y hace amistades y rápido con mucha gente, ¿no? Ya que yo he sido delantero como él. Y cuando entré él, entonces Mikel fue cuando no le renovaron, ahí también podía haber chocado un poco, ¿no? Pero todo lo contrario, ¿no? Con Mikel siempre me he llevado muy así. Lo que está claro que es cuando las cosas le han ido bien a él o cuando le han ido un poco peor, pues nunca te has dejado de hablar ni nunca las has dejado de lado, ¿no? Porque todo igual te puede pasar a ti también. Él suele, sobre todo él suele tener en mente un partido en Cegama, ¿no? que jugó mucho y nos ganó fácil. Siempre pues que es el tema de cuando hemos jugado en contra, lo primero que hace es soltar el partido ese, ¿no? Porque ganó fácil. Tiene gancho con el público, la gente le quiere ver a él y tiene facilidad para jugar a pelota y para hacer tantos buenos, ¿no? Bueno, Mikel, aquí estamos pronto para que pierdas Almus como siempre. Un abrazo. Bai, eta nahi zoritzen zintzen laguna. Fernando edo? Fernando, zaleke, Fernando Oniken. Zegaman, 22 eta 9 hiru jo eta Barriolaren kontra. Zure sasoia,